protestarien kopururik eman, ordea. Hala ere, 291 pertsona atxilotu zituztela gaineratu du. Gauzak horrela, sindikatuetako ordezkariek gobernuari ohartarazi diote erretretaren erreformaren aurkako haserrea bizirik dagoela. Kaixo, eguerdion, gaurkoan maiatzaren lehena dugu izpide. Langileak masiboki atera dira kalera Frantziako estatuan eta batez ere Parisen. Helburua, erretreten erreforma salatzea eta langileen eskubideak aldarrikatzea. 30.000 pertsona mobilizatu ziren atzo Baionan antolatzaileen arabera, baina prefetuaren arabera ordea 7.000 pertsona izan dira kalera atera direnak. Manifestarien eta polizien arteko liskarrak nabarmenak izan dira. Manifestariek koktel molotobak jarti dituzte eta barrikadak egin dituzte bizikletak eta beste hainbat objektu errez. Poliziak negarra eragiten duten gasarekin sakabanatu dute jendetza eta 108 polizia zauritu dira. Asko dira ere zauritu diren manifestariak. Kaleak sutan ikusi dira Frantziako hiriburuan eta haserrea bizi-bizi. Sare herritarrak agerraldi jendetsoa egin du Donostian indarrean dauden salbuespen politikoei aurre egitera deitzeko. Zigorra familiaren etxetik gertu betetzeko eskubidea onartu den arren, euskal presoen eskubideen urraketek horri jarraitzen dutela nabarmendu dute Bego Atxa eta Joseba Azkarraga eledunek. Salatzen ditugu beraz, beren togak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentzua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala kitatua, isilperatua. Idorte aurreikuspenek ez dute itxura onik Ipar Euskal Herrian. Pirinio Atlantikoetako prefeturako Idorte batzordeak departamentuko egoerari buruzko bilera egin du eta neurriak hartzen ari diren arren, balantze ezkorra atera zen bertatik. Idorteen inguruko kezkak halaber zabalduta daude Nafarroan eta Araban ere. Hain justu nekazaritza lehortean da Nafarroa azken 6 hilabeteetako prezipitazioak batez bestekoak, baino 40% gutxiago izan baitira. Antzera Araban, izan ere inoiz baino euri gutxiago egin zuen pasaden urtean. Udaberrian erregistratu ohi dira prezipitazio gehien eta beraz badu aukera egoera hobetzeko. Hala ere, bataz bestekoarekiko defizita berreskura ezina izango da, batez ere nekazarien kalterako. Eta Nafarroaren egunak euskal kulturaz jantzi du baigorri larunbat honetan. Milaka pertsona elkartu dira bertan euskal kultura eta euskara biziarazteko. Aipatzekoak gainera ospakizuna ohiko datara itzuli dela aurten eta euria izan zen arren, jendeak ez zuen hitzordua galdu nahi izan. Basaizea elkarteak 10 hilabete lehenago hasten da lanean jardunaldi hau antolatu ahal izateko eta egun osoko egitaragua prestatu zuen 1978tik euskal kultura eta euskarara biziarazteko xedea duen egitaragua hain zuzen ere. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko, maiatzaren lehenean milaka lagun kalera atera ziren Baionan. Erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izango du. Izan ere, 2 aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi zuten eta lortu dute. Azken urteetako mobilizaziorik handiena izan baita. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko maiatzaren lehenean milaka lagun kalera atera ziren Baionan. Antolatzaileen arabera 30.000 izan dira, eta poliziaren arabera berriz 7.000. Edonola ere azken urtetako mobilizaziorik handiena izan da. Galduko ditugun 2 urte horiek pasatzen balin badira, gure enpresetan berreskuratzea. Hau da gure gaurko mezua. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteren erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izan du. Izan ere, 2 aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari. Eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi izan zuten.
Iparraldeko protesta nagusia Baionan izan zen. Intersindikalak eta labek deitutako manifestazioak leku berdinean hasi ziren. Euskal Sindikatuaren baina esen leku beren amaitu, zehazki intersindikalaren gandik jasaten duen bazterketa salatzeko. Azken aste eta hilabeteetan irmo borrokatu zarete Macronen gobernuak inposatu duen erretetaren erreformaren kontra. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola azken urteetako mobilizaziorik jendetsuenak izan diren, eta hor laben ekarpena ezinbestekoa izan da. Eta Hego Euskal Herrian berriz, soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin dituzte sindikatu nagusiek 3 hiriburuetan. Soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Elaren ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, ela sindikatua dauzka bi oinarri dira gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentzia kutsa, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu badakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik. Soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla. Komisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten, soldatak igotzea eta prezioak jaistea. Era berean, Komisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei boto emateko deia egin zuten. Bestalde, elak kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta labek beraldetik hauteskunde izoa adierazi zuenez, langile botorik ez euskal neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñan deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean alternatiba sozialista eraiki lopean. Eta mehatzaren bateko Nafarroako balorazio txiki bat egiteko gure lankide Leire Martinez Iruñerria labek duen egoitzara hurbildu da, eta bertan Iruñerriko idazkariarekin egin du hitzordua, Joseba Pagolarekin. Eguneko argazkia borroka hildoak eta Iruñan maiatzaren bataren eguneko argazkia egin digu. Maiatzaren bata langilearen eguna eta guk Nafarroan eta Iruñerrian manifestaldiak izan duen oihartzuna jakin nahi dugu. Horretarako, labek Iruñerrian duen egoitzara hurbildu gara eta izan dugu parada Joseba Pagolarekin solastatzeko. Maiatzaren batarekin hemen Iruña oso balorazio positiboa egiten dugu. Bai, alde batetik zenbat langile mobilizatu genituen, hemen Iruñan 2000 langile parte hartu zuten laben mobilizazioan, Tuteran aldiz 500 langile ere, oso zifra potenteak dira horiek gure aldetik, eta gero ere balorazioa positiboa ematen dugu ere mobilizazio horietan txokoan eman zen edukiengatik eta nola izan zen mobilizazio hori ere kontuan izan da. Sare herritarrak agerraldi jendetsua egin du Donostian indarrean dauden salbuespen politikoei aurre egitera deitzeko. Zigorra familiaren etxetik gertu betetzeko eskubidea onartu den arren, euskal presoen eskubideen urraketek hor jarraitzen dutela nabarmendu dute Bego Atza eta Joseba Azkarraga eledunek. Etxera nahi ditugu. Etxera. Bai, etxera. Etxera bidea gertu. Etxera itzultzeko bidea eta aukera izan behar da euskal presoentzat ez ezik, erbesteratuentzat eta deportatuentzat baita. Salatzen ditugu beraz, beren togak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentsua
da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturan eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala, kitatua, isilperatua. Iazko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak, batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak jarraitzen du eta azken egunotan bero handia egiten ari da. Hori hala, aurreko astean Pirinio Atlantikoetako prefetak idorte batzordea bildu zuen, egoera aztertu eta datorrena aurre ikusteko. Ildo berean gaur goizean elkartu da Nafarroako lehorte maila eta zenbait neurri ezarriko dituela uste da. 2022an lehorte gogorra pairatu genuen. Europak esaterako bere historiako bigarren urterik beroena bizi izan zuen, eta inoizko udarik beroena. Euskal Herrian eragin handia izan zuen prezipitazio eskasi eta berote handiak, batez ere nekazarien uztan. Ordutik ez du euri askorik egin eta azken egunotan ere bero handia egiten ari da. Esan daiteke 2023 hau ez dela baldintza honenetan hasi. Hori hala Pirinio Atlantikoetako prefetak joan den astean idorte batzordea bildu zuen. Batzordearen asmoa 2023 honetarako udako lehorte berriak eta honek urringuruneetan lituzken eraginak eta uraren erabilera ezberdinak aurre ikustea zen. Prefetak nabarmendu zuen geruze maila eta uraren emariak ohi baino apalagoak direla. Elur maila biziki baxua da Pirinioetako mendikatean eta honen urtzea ia 2 hilabetez aurreratu da. Urtegi askoren betetzea ere gabasekoa bereziki normala baino asko zapalagoa da. Ildo horretan prefekturak nabarmendu du uda sasoia hurbiltzen ari denean urpilak eta kaulak direla. Eguraldiak orain arte bezala jarraituz gero prezipitazio eskasiarekin eta temperatura altuekin egoera zaildu daitekeela ikusten dute. Idorte batzordea zehaztu du momentuz ez dutela profesional edota partikularren uraren erabilera mugatuko Ipar Euskal Herrian. Baina datozen asteetan berriro elkartuko da batzordea arreta handiz jarraitzeko egoera. Hegoaldean berriz, Gipuzkoan eta Bizkaian ezin da esan lehortea bizitzen ari direnik, baina Araban eta Nafarroan kezkatuta daude. Azken 6 hilabeteetako prezipitazioak batez besteko baino 140 gutxiago izan dira Nafarroan, eta udan egoera larrian sartuko garelakoan dira ingurumen adituak. Testu inguru horretan, Nafarroako lehorte maila elkartu da eta neurriren bat ezartzea espero da. Politika murgilduz, Aiaraldeako Euskalgintzako Kontseiluak hautagaien euskara mailaren txostena argitaratu du. 2023an udal hauteskundeak direla eta alderdi politikoek argitaratuko dituzten zerrendetan euskararen irizpidea agertzea eskatu du. Alde batetik kritika zorrotza egin dio eskualdeko alderdi guztiei, ez dutelako adierazi hautagai bakoitza euskara mintzatzeko edo ulertzeko gai den. Bestalde txostenak dioenez, 17 ahobizi, 5 belarri prest eta 10 erraldun daude.
udaltzaingoak Gasteizko gaztetxearen 35. urteurrena debekatu zuen. Apirilaren 29an Gasteizko gaztetxearen 35. urteurrenaren jaialdia izan zen eta hainbat ekintzen artean kontzertuak izan ziren nagusi udaltzaingoa iritsi zen arte. Arratsaldean hainbat patrulla agertu ziren gaztetxean eta jakinarazi zuten kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela, horrekin batera probak egiten zegoen soinu teknikaria atxilotu dute. Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu eta urteurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatu zituen pasaden astean. Horien artean aipatzekoa da larunbateko jaialdi nagusia. Lantegiak, platerirekiak, jolazak, bazkaria, mural margoketa eta kontzertuak antolatu zituzten. Hala ere, espero zuten baino lehenago amaitu zen jaialdia. Arratsaldeko 5 aldera, udaltzaingoa Gasteizko gaztetxera bertaratu zen eta arratsalderako aurreikusita zeuden kontzertuak debekatu zituen eta soinu teknikaria atxilotu zuen. Hainbat patrulla bertaratu ziren eta jakinarazi zuten musika oso altua zegoela eta kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Gainera, soinu probak egiten zebilen soinu teknikaria atxilotu zuten, agentei oldartu izana leporatuta. Ohar baten bidez Gasteizko gaztetxeak salatu zuen gertatutakoa. Izan ere, elkarretaratzea antolatu zuten arratsalde horretan, 8:30 hain zuzen ere. Indar polizialen jarrera autoritario eta mehatzailea salatu dute eta nabarmendu dute azken aldian presentzia poliziala areagotzen ari dela. Gasteizko eskola inguruneetan doako aparkalekoa arautzeko parkimetroak aktibatu dituzte. Doako aparkaleku enpresetako erabiltzaileek txartelak atera besterik ez dute egin behar inolako ordainketarik egin gabe. Izan ere, 15 minutuko doako aparkalekoak dira eta zenbait ikastetxeen inguruan ezarri dira. Besteak beste Inmaculada San Viator Mariturri HLHI, Enclick School, Karmeldarren Eskolapioak eta Salburua ikastetxeetan. Bi urte terdi igaro dira Donostiako erraustegia martxan jarri zutenetik, 10 urteko prozesu baten ondoren. Proiektua aurkeztu zenetik inguruko herritaren artean haserrea eta kezka dira nagusi. Asteburu honetan urtero egin ohi duten oinezko martxa egin dute Lasarte Oriatik abiatu eta erraustegiraino. Nabarmendu dute gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela eta ez dutela errausketarik nahi ez Zubietan, ez Beregaran, ez Urretxu Zumarragan, ez inon. Errausketaren aurkako ahotsak argi eta garbi entzun ahal izan dira asteburuan Lasarte Oriako Okendo plazatik atera eta Zubietako erraustegiraino bertaraino joan den martxan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre. Erraustegiaren aurkako mugimenduak antolatu du Donostia biziriken eguzkiren eta ekologistak martxanen laguntzarekin. Lasarte, esnatu, birziklatu! Parte hartzaien artean azken asteotako berriak izan dituzte hizpide. Zubietako erraustegiak 2 aste baino gehiago daramatza hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe. Gutxienez 16 egun daramatza. Hondakinen webgunean ikusi baitaiteke Zubietako erraustegiak ez duela ez elektrizitaterik ez emisiorik sortzen. Eta Gurasos plataformaren ustez horrek erakusten du matxura bat izan duela eta erabili ezin da geratu dela.
Horrez gain oinezko martxan ere aipatu da Ekopole jakinarazi duenez Zubietako erraustegia ez dagoela sailkatuta balorizazio energetikoko instalazio gisa, eta horrek ingurumen baimenaren indarraldiari eragin diezaiokela. Martxaren bukaeran Donostiako Zubieta auzan dagoen erraustegira heldu direnean, deitzaileek nabarmendu dute erraustegiaren arduradunek errealitatea ukatzen jarraitu duten arren, azken hilabeteotan argitara ateratzen joan direla ezkutatutako egia deseroso batzuk. Eta horren ondorioz, gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela. 2022ko udaz geroztik, Arkaitzerrekak etengabe jarraitu du ur kutsatua ematen. GHKak publikoki ukatzen segitu du bere ardura denik. Erraustegiek sortutako kutsadura konpontzeko, erraustegiak itxi behar dira. Ez bota kutsaduraren zama berriro ere herritarren bizkarrera. Errausketaren aurkako konpromisoa berretsi dute. Ez dutela nahi ez Zubietan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan, ez Inon. Ez Zubitan, ez Añorgan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan. Ez. Errausketarik ez. Eta titularretan aipatu bezala, Nafarroaren egun ospatu da larunbatean Baigorrin. Milaka pertsona elkartu dira bertan euskal kultura eta euskara biziarazteko. Eta kultura arloan Rifeko gerra dugu izpide. Izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berriotxoa Urretxuarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak. Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pago eta gune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diotea diderazi ez dala joan bihar igesi amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok hemen Urretxuko batek orain dela 100 urte atera zituen argazkia baizik eta estatu mailan ez da beste argazki sortarik soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 Urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden 10 lagunen peskizan etxera lagun denek ez dute zorte bera izan. Eta kiroletan, bueltan da Vitoria-Gasteiz trail lasterketa 3 urteko geldialdiaren ondoren. Urriaren 1 izango da natura eta kirola uztartzen dituen probaren 13. edizioa. 16 eta 26 kilometroko distantzietako probak izango dira, eta dagoeneko zabalik dago izen ematea. Natura eta kirola uztartzen dituen lasterketa hau Euskal Herriko mendi lasterketarik sendoena da.
Eta eguneko elkarrizketaren txanda orain. Gaurkoan Egoitz Etxebeste eta Ana Galarragarekin izan gara. Eluiar Zientzia Aldizkariko zuzendariekin. Gaur azokataz arituko gara. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenetaz alegia. Bertan bi elementu nagusi izango ditugu. Gertuko eta bertako alegia kilometro zero ordezkatzen duten produktuak, bertan ekoiztutakoak, eta gertuko harremana ordezkatzen duten kontsumo harremanak. Ekoizlea eta kontsumitzailea zuzenean eskuz esku aritzeko balio dutenak. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu eta beti bezala solasaldi interesgarri bat. Bukatzeko errezeta goxo bat, beraz badakizue. Ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Maiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen ditut albo banatan batetik Egoitz Etxebeste eta Ana Galarraga Eluiar Aldizkariko zuzendari berriak, ondo etorri. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Eta hasteko tira ez, zuzendaritza partekatua izango du aurrerantzean Eluiar Aldizkariak, hemen txaukat eskutan gainera, opari ederra egin dira zuena. Aitziber Agirre Ruiz de Arkautegi hartu jozue lekukoa tira ez, zer berri izango du ez, zuzendaritza partekatu honek? Bueno, zuzendaritza berritasuna igual hori da, zuzendaritza partekatua izango dela, ez? Ana eta biok guain artez Aitziberrek zuzentzen zuen, eta baina Ana eta biok zuzenduko gomendik aurrera. Bueno, ikuste dut, beti esaten dugu guk ez guztiz osagarria garela, aurretik ere badugu esperientzia, beste proiektu batzuk eta ere zuzendu izan ditugu elkarrekin, beti oso ondo funtzionatu, beti defendatu dugu gainera mota hontako zuzendaritza bat, eta pixkat horren aldeko apostua indugu. Gainerakoan oso jarraikortasuneko kontua izan da, lantalde txikia gara, eta Aitziber zuzendari izan arren oso lantaldean funtzionatu dugu beti, ez? Eta nik uste, zentu hortan nahiko aldaketa naturala izango dela, eta... Esan izan duztu gainera ez, luzaroan agustaretela elkarrekin lanean, orain kontua izango da ez, Aitziberren lekuko horri heltza ez, zerre ondare utzi digu. Jo, aitortu behartzaio sekulako lana egindula, justu 8 urte horietan gertatu direlako gauza asko zeldu dizkiona kudeaketa, batez ere paperaren gainbehera lehendikan ere bazetorren, baina orain nabarmenagoa da, gainera papera bera garezitu eginda, produktu gisa, eta irakurtzeko ohiturak ere aldatu dira eta pantailek hartu duten nagusitasun osoa. Esan bezala bazetorren, baina hori askoz nabarmenagoa da. Eta gero bestetik, alderdi finantziarioari horrek eragiten dio batetik, baina bestetik baita diru laguntzek ere. Eta diru laguntzetan hor aldaketa bat egon zen, edabideen diru laguntzetan, irismenari eman zitzaiola garrantzi bat leheno zeukan baino, asko zendera handiagoa, pixua handiagoa, eta, klaro, aldizkari espezializatu batek berez, eta hasieratik badaki ez dela publiko guztian entzat, orduan mugatuta dauka bere publikoa, eta hori asko borrokatu dugu, ez dugu lortu, baina jarraituko dugu, noski, baina garai hori tokatu zaio, eta, bueno, irautea bera bakarrik, ja ikaragarrizko lorpena. Eta gaina, aitortu behartzaio Aitziberri, ausardia ere, bai, ez? Egia esan garai hortan inor gutxi gartu nahizun lanpostu bat hartuzun, eta, eskerrak hemendik. Pintzat ez da horrekin jarraitzeko gogo handiaz, zuek horren erakusle eta aipatzen zabiltzatenari jarraiki ez, aipatu nola moduak aldatu diren, ez, halako ekoizpenak kontsumitzekoak eta baita ere ez, atzerako orduan, gauza berriekin ari gara topatzen behin eta berriro, ez. Gaur egun nolako erronkei, ez, egin behar die aurre Eluiar bezalako aldizkari batek? Erronka potoloa daude, eta lehenengoa, enak aipatu duen zela, papereko horri eustea, ez? Barzen bere garaian erronka eta jarraitzen du erronka izaten gero eta gehiago. Eta bestea, beste erronka handi bat, baita ere lehen esandakoaren aritik, baliabideak. Hontan irauteko eta jarraitzeko baliabide nahiko lortzea, ez? Kostatzen ari zaigu egia esan, baditugu 2000 harpidedun inguru, baina holako proiektu bati eusteko hori baino gehiago behar da, eta bestelako baliabide batzuk ere erakundeen aldetik eta ere uste dugu beharko genituzkela gehiago eta pixkat hori
erronka batzuk behintzat horiek izango dira. Bai, beste bat izan daiteke, zientzia eta teknologia badira, nire ustez, titularretatik eta gaur egungo informazioa kontsumitzeko eratik aparte xamar gelditzen den kontua. Ez da titular handiak ematekoa, zientziak oso gutxitan ematen ditu olako titularrak, eta normalian gainera ez diak abitzen, beti oten da, orain gozakigunaren arabera, eta hau kontuan izan da, eta bestea ez da ondo moldatzen gaur egungo komunikazio medioetara, hori, onda berrogeita bat karakteretan nekez, emango dituzu behar dituzun ñabardurak, eta horrek ekartzen du pixkat espektakularizazioan eroritzia, eta hori gure burua harria botatzi izango litzateke, ez da zuzena. Baina esaterako gaur egunez, bestak beste, sare sozialetatik asko edaten dugun honetan, horri hizkuntza ere moldatu egin beharra dago, bai ala bai jendearen gana iristeko, baina egia da justu ez zientziak izan ohi duen hizkuntza eta bar jendeari zaila egiten zaiola askotan hor nola izatete moldatzen, edo sare soziale begira ez, nolako bilakaera izan du Elhuyarrek. Sare sozialetan, bai, hor egiten ari espezialista da, berak esango duen. Ez, justu Twitter da kazetariek gehien erabiltzen duten sarea, eta hor ematen digu Twitterrek gertutasun handia jendearen interesak eta termometroa hartzeko, zer interesatzen zaion, eta gero zalantzak nondik etortzen dian, bai. Orduan, oso tresna erabilgarriak dira, baina lehen esan deten bezala, beti ere kontuan hartuta, nekez emango ditugula titularrak beste zeatan bezala. Eta gero, hori, ñabardurak behar diren horretan, baina hori ja ez zientzian bakarrik, sare sozialak horretarako ez dira justu oso egokiak eta eztabaidak kostatu iten da ez, izatia txukunak ezakit, errespetuzkoak eta baina, bai, lokatzetan sartu beharra daukazu, nahi bali madezu jendearen gana iritsi, jendea bestela zugana ez dalako etorriko berez, ez da, bai. Saiatzen gara hor egoten. Arreta bera piztean agian gakoa, ez da. Eta hor, lehentxeago erakundeak ere aipatu dituzuela, ez? Zer da gehien botatzen duzuena faltan ez? Edo gaur egun Euskal Herriko ekosisteman ez nolako harremana dute erakundeek eta, zientziak, euskal zientziak eta lako proiektuek? Guk harremana dauzkagu oso onak eta hortan privilegiatu gutxagea zientzia ekoizten dutenekin. Berdin da ze ikerketa zentro diren, bai unibertsitateetakoak direla gehienak, edo publikoak izan, zein pribatuak, hoiekin zuzeneko harremana daukagu, eta oso erresa zaigu kontrastatzia, albiste bat nazioartean zenbateraino den sinesgarria adibidez, edo geuk gehiegi kontrolatzen ez dugun zerbait, benetan hortan dabilen norbaitek hitz xeheagoz eta azalpen, ulergarriago batzuk ematea, gero guk ere, hobeto esplikatu alizateko, hori guztia badaukagu. Eta erakundeen aldetik, hezkuntza eta hizkuntza bi horiek dira babesten gaituztenak, ez daukaz zalantzarik ala izan behar dula gainera, kultura zientifikoa kultura da, eta orduan kulturatik nik uste babesa handiagoa berko genukela, eta gizarteaz eta arduratzen direnen aldetik ere, iruditzen zaigu, hor landu beharko genituzkela igual, zui batzuk ez, benetan ikustarazteko guk sinesten duguna, eta da, hori, ezinbestekoa dela, kultura zientifiko oinarrizko bat izatea eta espiritu kritiko hori gizarte heldua eta demokratikoa, gai dena erabakietan parte hartzeko eta erantzunkizunak eskatzeko eta arduraz jokatzeko, hori lortzeko, eta dauzkagun gizarte modura, dauzkagun ardurekin gaur egun, hor uste tokatzen zaigula lan hori egitea, eta hori zinezarazi beharko genieke erakundei.
lan pixkatin berra daukagu. Bai, ez izan ere, ekosistema bera ez, honetan lan egiten zabiltzaten oso osasuntsua bada jakintza aldetik eta maila aldetik ez, horre bada, beraz, konpetitzeko ere, azta nazio artean ez, Euskal Herritik ere badugu nondik tiratu. Bai, hor dudarik gabe, ikerketa aldetik eta zientzia ezagutza aldetik eta produkzio aldetik, inkluso, nik esango nuke, bai, maila handian, maila gorenean dagoela Euskal Herriko Unibertsitateak eta zentro teknologikoak, eta hor sare zabal badago, eta ikerketa asko egiten da, eta ikerketa ona egiten da. Alde hortatik dudarik gabe. Bai egiten da gainera, nazioarteko lankidetzan sinestuta baita ere, eta zientziak aurrera egin behar balin badu horrela izango da, eta haiek bai daukate konfiantza gugan eta ikusten dute behar dela beste pieza hori gizartera iristeko. Egiten duten lan hori azken finean, haiek ere diru laguntzetatikan menpekotasuna handia daukate, noski, gizarteak babestu behar du ikerketa, eta horretarako ere behar gaituzte edo ikusten dute, guk horretan zeresan handia daukagula, gizarteak ulertzen badu zer egiten dan, erraxago babestuko duelako. Orduan, tarteko hori ere ondo zaintzen dute. Eta hor nabaritu dugu, azkeneko urtetan bilakaera bat egon dela, beraiek ere, ikertzaileek eta sistema horrek, alegina handiagoa egiteko ez dakit beharra ikusi duten, edo gogoa duten, edo behintzat hortan nahi diela, eta gogo hori nabaritu dugu azkeneko urtetan. Beraiek ere lan gehiago egiten hortan, eta aldi berean gurekin ere lan egiteko presa hori beti. Elkarlana behintzat, bultzatzen dute aktiboki, orduan. Bueno, hori bada begira gainera, ez hori bada interesgarria. Eta hor, azken urtak aipatu dituzuela, ez dakit hor zelako eragina izan duen pandemiak berak, ez dagian zuei ere informazioa eskatze eta ez zaztapenak ematearen aldetik, edo... Pandemia garaian, nik egia esan, aitatasun estudentzian harrapatu ninduen pandemia, horren pixka kanpotik ikusi nuen, baina oso nagaria izan zen, hor zientziak hartu zuen lekua, eta, denak ikusiko zenuten ana horreten gabe ateratzen, eta hor sekulako goraka izan genuen, ez. Pandemia pasada eta pixkat, lehen aipatu dugun bezala gure artean, medikuen txaloekin gertatu zaigu, ez, pixkat zein gogoratzen da bain, ez, medikuetaz, eta, antzeko zerbait pixkat bizi dola, nik uste dut zuku lehenengo pertsonan bizitu zen unoi eta zerbait gehiago. Hor, gertatu zen batetik ardura ikaragarria sentitu genuen hor lanean ari ginenok saiatuz lehenengo guk ulertzen ze ari zen gertatzen eta oso azkar etortzen zen informazioa eta batzutan kontrajarria ordura arte uste zenarekin eta hor ere esplikatu behar izan genuen, hori horrela dela zientzian, eta ezin dela emaitzak berehala eskatu eta nola funtzionatzen duen zientzia bera, ez? Hipotesi bat planteatu, gero ikusi, benetan ze evidentzia dauzkazun eta evidentzia horien arabera jokatu eta hori aurrera eraman. Eta horretarako igual balio izan zuen, gero KTB asko daude eta ez dakit gizarteratzeko bide horretan bestelako faktore batzuk ere badaude, adibidez, agintariek jartzen dituzten neurriak eta abar eta hortia distorsio handiak sortu ziren, baina zientziak nola funtzionatu zuen, nik uste dut, ulertu zutela askok, horri esker edo horren erruz. Eta bestetik, egontzan gauza bat oso ona, eta hori jendeari zuzenean igual pentsatzen du ez dit eragiten, baina aldizkari zientifikoek irekian jarri zuten ordura arte ez bezala COVID-ari buruzko informazio guztia. Hori ez da bestetan gertatu. Beste krisialdi asko egon dira, adibidez ingurumen krisia hor daukagu edo klimarena, eta ikerketa zientifikoa jarraitzen dute izaten, oso zirkuito itxian, ordaindu egin behar da, arpidetuta egon behar dezu, eta oso jende bati bakarrik gordetako informazioa baliz bezala, eta hori puskatu egin zen. Eta horre bai ekarri du baitare pixkat iraultza txiki bat. Jendeak gero eta gehiago eskatzen du informazioa izan da dila danon eskura jar da dila, eta doakoa edo behintzat ez dute ikusten alderantzizkoa, ordaintzea ikertzaia berak argitaratzeagatik, oraindik ere gertatzen den bezala. Ordan hori dena zalantzan jarri da eta baita ere zenbateraino kontrola dauden argitalpenen gainean eta
bai, hori ere atera du pixkat argitara. Bai, eta gaina bada gai bat garrantzitsua, eta esango nuke zientziari berari mesede gutxiten dion kontu bada, eta, bueno, hori da, ondo torriko da gauzoi denak zalantzan jartzea, eta horri pixka eta astindu bat ematea. Hori da. Tenen, aipatuzunen arira ez, nola, batetik ziren egitate zientifikoak, nola bait esatearren, eta gero, medioetan publikatzen zena gehi agintariek zabaldu gura zituzten mezuak ez, nola? Akordatzen zarete ez, gurutzatzen ziren mezu guzti hori ez, eta nolako ardura suposatu altzuen zuentzat ez gero herritarrak jasotzen zuen horri begira, emaitza horri begira. Niretzat importantena zen beti kontuan izatean, arauak jartzen zirenean, normalean jartzen ziren, kontuan izan da populazioaren eskema oso sinpletu bat. Buruan zeukaten eredua arauak aplikatzean zian familia bat, guraso produktibo batzu lana egiten dutenak, eta dauzkatena seme alabak eta horiek ez zuten orduan hainbeste ez duten ez ematen, ez zian zentroan jartzen, eta beti egiten ziren begiratuz oso jende gutxiri. Eta gizartea osatzen dugu askoz jende gehiagok era guztitakoak. Importantena nire ustez hori izan. Eta orduan horren barruan nola jokatu ez duzu esango erauen kontra jun behar dezunik edo bai. Mintzazan lantzan jarri. Baina importantena niretzako hori izan ikustea benetan nola eragiten digun bakoitzari, danontzako neurri berak ezin dute izan onak danontzako, danok ezka berdinak. Eta datozen erronka berriei begira ez lehen aipatu dituzuen nola krisi klima larrialdia bera edo larrialdi energetikoa ez, gizartea prest ikusten duzue alakoi aurre, edo behintzat horre mugitzeari begira. Nik zoritxarraz esan nuke ez dugu prest ikusten gizartea. Uste hor gertatzen zaigula pixkat, badakigula denok ze gertatzen ari den, baina ez dugula jakina eta ez dugula ikusi nahi. Eta benetan da larria momentua, benetan, aipatuzuk, krisi sozioekologikoa gubiltzen dugu ja, energiaren krisia dena lotuta dago gainera, dena guztiz lotuta dago, osasunarekin ere lotuta dago, pandemia honekin lotuta dago dena, eta benetan garrantzitsua eta justu lerro horretan, lerro horri asko lantzeko asmotan gaude orain, ez? Eta zoritxarrez nion bezala, nik uste dut hori aiela gertatzen, ez? Badakigula denok, entzuten ari gara batetik eta bestetik, ez dakina, ez dulako nahi izan da, eta justu hori dela pasatzen ez egun, ez dugula jakin nahi, ez? Baina heldu beharrean gaude. Gaina gaur egunez, aldizkari edo, hobeto esan da ez, periodikoa zabaldu ezkero egunero badago ez, eoliko bat dela, ez lurra suntzitzaren kontrako jendea. Horrek askotan kontraproduzenteara izaten da, ez, eta askotan hor eztabaida horietan ere ibiltzen gara nola komunikatu, zenbat komunikatu, zer komunikatu, positiboak, negatiboak, gehiagizko informazioak ere askotan nekeak hartzen dulako ez, eta nekeak ekartzen du, lehen niona, beste gauza batutara desbideratzea. Baina, aipatzen dugune krisialdi honek ertz pila bat dauka, orduan orain agian ez, ondo kokatu behar da zer den komunikatzen, ez dakit, garrantzia gehien duena da hitza, ala? Egia esan, hau luze hitz egitekoa da, baina leheno esan, bada zerbait dagokiguna guri, leheno esan bezala, demokratikoagoa izatean ebali badugu gizartea eta erabakiak hartu beharko direnez, erabaki horiek zeren gainean hartzen diren, hartzen diren interes ekonomikoen arabera, edo hartzen diren ingurumena babestera, edo hartzen diren justizia soziala kontuan izan da, hori nola egin, zenbat eta informazio eta gogo eta gehiago egin norberak eta kolektiboan, orduan eta hobeto asmatuko deu bidia pentsatzen dut. Hala izan beharko luke behintzat. Eta hori guri dagokiguna da orgakoak ematea. Orduan oso gai konplexua dira eta ezin dira ikusi banaka. Dana elkar lotuta dolako esan duen bezala, ez da? Baina adibidez, normala da, nik nire etxe atzean dagoen mendian jarri nahi izatea
eolikoak, igual bezeko kapen bada egokiagoa, igual eolikoa beharrean, igual hobiak dira eguzki panelak, nola aztertuko dugu hori, eta zein dagoki hori egitea, eta azkeneko erabakia nork hartuko du, eta zeren arabera, hori dauzkagu, eta noren kontura. Orduan, bai. Hor bestak beste esaten da, edo aditzera ematen da belaunaldi berriak, edo gaztak sentsibilizatuago ondaitezkela alako gaiekin, ez dakit, Luiar aldizkaria bera kontsumitzerako orduan baduzuen hor zantzurikia gazteek ez nolako harremana duten alako gaiekin, edo, bueno, ez, zientziarekin berarekin. Nik uste hor alde batetik hor badaukagu esperantza txiki bat, lehen aipatzen ez nula oso positibo ikusten konta, baina egia da, gazteek badaukatela sentsibilizazio hori uste, eta hortik eduki ez dakegu itxaropena. Eta guk hain justu egia da, gure harpidedunak eta bataz besteko adina ez dela oso txikia, eta hor badaukagula erronkatxo bat, pixkat belaunaldi berri horietara gerturatzeko. Hor oso garrantzitsuak izango dira, lehen aipatu dituzun baita ere sare sozialak, medio berriak, eta hori pixka lantzeko badaukagu. Bai, hor daukagun alderdirik onena da, batetik paperean hiruia betekaria da, baina egunea egunero elikatzen dugu. Eta badago atal bat izena du gai librean eta ikertzaileek berek bidali ditzazkete beren lanak eta hor ikusten da, egiak dira gazteak. Dira gazte ikertzaileak eta askotan gaiak izaten dira osasunekoak, ingurumenekoak eta energiakoak. Eta oso konprometituak ikusten dira eta kritikoak. Eta hor garbi ikusten da. Eta gainera, hori batetik eta bestetik harpidedun berrietan emakumezkoak lehenengo aldiz, berriak gehiago izaten ari dira gizonezkoak baino. Tradizionalki zientzia eta teknologiaren mundua gizonezkoen eskutan egon da, bai ekoiztea bera eta baita kontsumitzea, eta zorionez joera aldatzen ari da eta emakumezkoak ere ari dira ikusten gai hauek gureak ere badirela. Ez baina zentzu horretan ez, emakumezko zientzialariei presentzia ematerako orduan ez, lurretik lan ikaragarria egiten zabiltzate, horren erakusle ere bada ez, zu, bere horretan, horre nolako erronkak markatzen dituzue edo ez, zergaitik hain importantea ez, eta zabaltza jendeari, alako beharrak egitea. Zuzea, protagonista. Ez, protagonista naiz ni, alderantziz gizartea da eta guri tokatzen zaiguna da, gizarte ahalik eta parekideagoa, baina eta inklusiboagoa ikusaraztea eta horri erantzutea, eta erantzuna izan behar du pluralean ezin du izan. Lehenoko eredua, ez da? Horre gainera urrutiratu bezikan ez du egiten zu. Elite bat egite bali madezu oso urruneko, oso maskulino eta adin batekoa eta klase txurikoa eta klase altukoa gainera. Horrek ez du ordezkatzen gizartea zenbat eta gertuago egon gizartetik, orduan eta errazago ikusiko du baita ere ze behar dazkan gizarte horrek eta hobeto erantzungo die behar hoiei. Hori frogatuta dago, ez da gauza bat begibistako izateaz aparte, ikusten da. Orduan, batetik lantzeko gaia, ze gai aukeratzen dugun, nundikan lantzen ditugun eta norekin, denean izaten dugu kontuan feminismoa azkenean. Ez da bakarrik zenbat emakumezko baizik eta ze posizioetan gauden bakoitzak eta nundi begiratzen diogun. Eta hor, bide handia daukago egiteko, baina elkarren artean egingo dugu, ez da? Ez bainera, erabiltzaiez edo eta zientzia kontsumitzaiez hitz egiten gabiltzan honetan, emakumeak aipatu ditugu, baita nortzu diren ez, kontsumitzaien perfile orokorra, baina hor agertzen zaizkigu, batez ere gaur egungo ez, krisi anizko hitz egiten den honetan, periferian geratzen diren ez, beste hainbat kolektibo, ez. Zeintzuk izan ohi dira horiek eta nola egin benetan horra iristeko, ze azkenean ez, ohitu gaituzte ere interesik ez izatera posizio ez, aulenetatik. Anako oraintxe hortik, uste dut hortik zijoala, Ana esaten ari zen, gu gaude pixka bat ikuspegi feminista hortan sartzen dugu ez bakarrik berdin genero ikuspegia, baizik eta pixka bat, beste
beste etnia batzutako jendea, edo maila ekonomiko, sozioekonomiko bajuko jendea, edo pixkat, hain zuzen periferiaretan gelditzen den jendea, ez? Eta uste dugu, garrantzitsua dela jende hori ere badabilerako zientzia egiten alde batetik, eta horiek beste ikuspegi bat ekarpen hori egiten digutelako, ez? Eta hori emateko ardura gurea da beti ohikoena edo errazena delako ikuspegi hegemoniko bat ematea. Eta etortzen zaiguna horren bila jutea da gure erronka eta hori jartzea mahai gainean edo hori azaleratzea. Eta guztio gainera ez, Euskara erdigunean jarrita baita ere ez horrek zer nolako erronka jartzen ditugu mahai gainean edo zer suposatzen du zientzia euskaraz egiteak. Hori niretzat bizide privilegio handi bat bezala. Hori esaten, erronka baino gehiago da privilegioa eta luxua. Bai. Batetik, frogatuta dago baita ere, gure hizkuntzan jasotzen dugun hori, hobeto jasotzen dugula, gertukoago egiten zaigula, fidagarriago egiten zaigula, eta hori, guk zentzurtan gure euskal komunitate hontan ari gara, eta hori privilegioa da ez, eta luxua da. Eta gu gainera Eluiarren ondoan ditugu hizkuntzalari bikainak, eta horien ondoan lan egita ere... Etengabe ikasten, eta bai oso polita da horrela egita lana. Euskararen aldea oso garrantzitsua batetik, eta bestetik oso polita da. Ni pertsonalki asko betetzen hau. Ardura pixka bat ere, bai, batzutan tokatzen da terminologia berriak, eta neandertalei atxak endu genian adibidez, eta holako erabaki batzuk hartu ditugu, eta batzutan ardura pixka bat ematizu, baina, Eta halakoetan, ez, abanguardia zaretenean, ez, nolako eztabaida asko sortzen dira, ez, euskal gintzan egiten diren artean. Bai. Nola zen hau, motonormatibitatea. Azkeneko hori zantena, bai. Azkeneko hori zen. Motonormatibitatea da kontzeptu bat berria eta beste hizkuntzetan ere etzen azaltzen, Googleen etzeon, ikertzaile batek horren bidez azaldu nahi zuen, nola normaltzat hartzen dugun norbanakoenak, ez da, izatea privilegiozko ibilgailuak hirietan eta garraioan hortan zentratzea eta kontuan ezartzea ze kalte eragiten duen bakarrik ikustea haren beharrak, ez? Adibidez, leku ematen zaien aparkatzeko edo dana zebrabide izan berrian, zebrabidea da gauza txiki bat, eta gainerako guztia autoaren zara. Horrelako gauzak. Eta deitu zion motonormatibitate, baina ikerketan bertan izenbura motonormatibitate eta gero barruan jartzen motornormatibitate. Pentsatzen, euskararen logikatik motonormatibitate izango da. Eta jarri nun, idatzi nun eta dana, eta Twitterren batek galdetu ziren. Eta zergatik ez motornormatibitate, eta nire ama? Bezki behiratu inun, eta pentsatu inun gainera, eta zago, baizpare galdetu eta hor hizkuntzalariekin, han txebertan, hori da, sortu genuen, eta etorri izan epaia hurrengo egunean, eta motonormatibitate, ondo. Ez palitzala izan, ez da zer gertatzen. Apaltasun osoz eta hori beti hankasartu badezu atera. Eta ozen esan eta askotan, ez den gelditu lehenengo esan dakoa, baizik eta zuzena. Baina, horrelakoak oso polita dira, oso polita dira eta lehen esan bezala luxua eta gaina sekulako babesa haukagu oso hizkuntzalari hona ditugulako. Eluiar bera hortatik sortu zen, euskal terminologia zabaltzeko eta zientziak urte asko daramatzagu hortan. Zientzia euskeraz ere egin zitekela, hori izan nahien lehenengo asmoa, eta hori ja frogatu zuten aspaldi, eta beste kontu batzukin jarraitzen dugu. Egin alda eta egiten jarraituko duzu, esaten dira hemen utzi behar dugula elkarrizketa, mila esker bioi, gaur gurekin izatearren, arrakastatsua izan dadila ez, aurretik duzuen bidea. Eta horrela iritsi gara albiste garen bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, gero arte ondo izan.